fácil olvidar la luna de Bilbao. Allí vivió el amor, luna de aquel Bilbao. Nork esango liguke Guggenheim museoa dagoen tokia etxolaz betetako zelaia izan zela. Nola imaginatu bertan milaka lagun baldintza penagarrietan bizitzen. Are gehiago, haien bizitza inon agertzen ez denean. Eskerrak beste behin, historia eta literatura eskutik helduta datozela inoiz ahaztu beharrez genuena gogorarazteko. Iragan mendearen erdialdean Bilbo hiriko ikur bilakatu den eremu hau guztiz desberdina zen. Bai, 50. hamarkadan, 60. hamarkadan, honek ez zeukan gaur egun duenarekin zerikusirik. Evidentemente, Guggenheim esan existitzen. Guzti hau zegoen erreforma eginda, eta hemen zegoena zen enpresa askoren biltegia, trenbide zahar bat, eta auzo bat ere bai. Etxola auzo bat ere bai, eta hemen bizi ziren 50 pertsona inguru. Historialaria zara Inigo ikasketaz, eta lanbidez ere bai, bigarren hezkuntzan ematen dituzu klaseak, bokaziozko irakaslea zara? Nik uste dut bokazioarena trampa txiki bat dela. Eta askotan bokazioarena erabiltzen da gauza asko asumitzeko, nahi zitugun gauza asko egiteko. Nik historia ikasi nuen, historia gustatzen zitzaidalako, historia maite nuelako. Historialariok daukagun irtenbide bakarretako bat da klaseak emotea, saiatu nintzen, ikusi nuen gustatzen zitzaidala, benetan gozatzen nuela klaseak emoten, eta horri dedikatu diot nire lanbidea, hori da nire lanbidea gaur egun bai. Gazte delinkuentziari eta hirigintzak gai horrekin duen eraginari buruzko tesi edo doktorego tesia egin zenuen. Bai, nik egin nuen master bat, historia garaikidekoa Euskal Herriko Unibertsitatean, eta tesia, nik nire asmoa hasiera batean zen zinema kinkiari buruz egitea. Gero gaia dibertsifikatu zen, fenomeno kinkia zinintzen aztertzen, eta ikusi nuen fenomeno horren, gazte delinkuentziaren fenomeno horren atzean, basego dela hainbat faktore, eta faktorietako bat hirigintzarena zela. Eta orduan hasi nintzen garai hartako hirigintza aztertzen, eta bi auzo konkretuengan jarri nuen arreta. Bilboko Txarkoa auzoan eta Madrileko San Blasen. Eta horri buruz aurkeztu nuen eta defendatu nuen tesia 2018an. Doktorego tesi hori egin zenuen eta proiektua bidali zenuen Tene Mujika lehiaketara eta baita saria irabazi ere. Bai, bi auzo horiek aztertu nituenean ikusi nuen bi auzo horien jatorria etxola auzoak zirela. Oda, auzo horiek eraiki ziren hirietan zeuden etxola auzoekin bukatzeko edo arazo horri irtenbidea emateko. Doktorego txatesian bai etxolen auzoa oso modu azalekoan aztertzen dut, eta geratu nintzen orgoekin gai horretan sakontzeko, eta Tene Mujikaena izan zen aukera bat horri irtenbidea emateko, eta horretan ikertzen jarraitzeko. Benetan oso gai interesgarria eta berezia iruditu zitzaidalako. Konta iguzu, nor batuko dan solasaldira hemendik gutxira? Hemendik gutxira nire lagun bat batuko da, Daniel Sarriugarte idazlea, eta berarekin egongo gara hitz egiten liburuari buruz eta beste hainbat konturi buruz. Baina oparotasunarekin batera izurria ere edatu zen. Zikintasuna, kutsadura, zarata eta miseria edatu ziren Abra itsasadarretik. Inigo, 20. mendearen erdialdean, ingelesen zelai honetan 50 bat persona hasi omen ziren bizitzen etxoletan, zenbat izatera iritsi ziren? Bai, etxolen fenomenoak fase ezberdinak izan ditu, baina beti goraka egin du, ez? Eta hemen ingelesen zelai honetan, azken fase horretan 59-60 urterako 200 pertsonatik gora bizi ziren hemen zeuden etxoletan. Gerra Zibilaren aurretik eta ondoren Bilboko hiriaren industrializazioa pilpilean zegoen eta horrek eragin zuen migratzaile asko etorri izana ona. Bai, migrazioak ere fase ezberdinak izan ditu. 19. mendean agian inguruetako zonaldetatik etortzen ziren migranteak, Arratiatik edo Urdaibaitik, Bizkaitik gehien bat, Kantabriatik eta Arabatik ere bai. Eta gero, Gerra Zibilaren ostean berriz industriak gora egin zuenean, migrazioa
martxan jarri zen, izugarrizko indizeak lortuz, eta gehienak etortzen ziren penintsulako puntu desberdinetatik. Baina arazoa zen honea etorri eta ez zeukatela non ostatua non hartu. Frankismoaren leloetako bat, lelo propagandistikoetako bat zen, en Bizkaia y trabajo para todos. Eta hori horrela zen, hemen langabezia oso minimoa zen, oso anekdotikoa zen, eta etortzen ziren migratzaileek, etorri eta hurrengo egunera lana zeukaten eta lanean hasten ziren. Ez egoena zen guztientzako etxe bizitzarik. Egia da, etxe bizitza hutsak bazeudela, gehien bat hemen Bilboko zabalgunean, baina oso garestiak ziren, burgesiarentzako etxe bizitzak ziren eta hori langileek ezin zituzten ordaindu. Zer gertatzen zen orduan, langile askok etxe bizitza horiek partekatzen zituztela eta agian etxe bizitza batean 3-4 familia elkartzen zirela, eta beste askok egin zuten esan zen mendi magaletara jo eta beraien etxe bizitzak eraiki. Eta liburuan diozu langilego guzti horren 10% ia bizi zala Txaboletan, Bai, ezta? Bai, 10% gitxi gora bera Txaboletan bizi zen, guztira ziren 26.000 biztanle. Garai hartan Bilbok ez dakit zehazki zenbat biztanle izango zituen, baina asko ziren hiriaren biztanlego osoarekin konparatu, eta horrek ere fenomenoaren dimentsioaren berri ematen digu. Garai hartan Bilboko edozein puntutatik ikusi alziren Etxola auzoak. Bat hemen bertan zegoen, zubi horren azpian, edo Lasalbeko zubi horretatik oso gertu, baina mendi magalak etxolez beteta zeuden, eta hiriko edozein partetik ikusi alziren, eta bizkarra eman ezin zitzaion fenomeno bat zen, eta autoritatek bizkarra eman zioten. Eta nola egin zioten autoritateek eta agintariek etxe bizitza urri hoiei aurre egiteko? Frankismoak transmititu nahi zuen irudiaren aurka frankismo oso estatu ahula zen. Represioa oso gogorra izan ziteken, baina oso estatu ahula zen, bereziki potere lokalei dagokionez. Entxufismo asko zegoen, kazikismo asko, eta bazinen jendea zegoena prestatuta gobernatzeko, edo hiri handi bat gobernatzeko. Bilbon industrializazioak eragin ezaten hasi zuen, eta Bilbo izugarri hasi zenean, hemengo autoritateak ez zeuden prest horri aurre egiteko, ez zukaten bitartekorik, ez zukaten inolako biderik, ez egiten nola egin aurre, eta orduan egin zutena izan zen beste alde batera begiratu, bizkarra eman eta pentsatu hori noizbait, nolabait bere kabuz konponduko zela, eta hori zen bere kabuz konpondu. Bitartean migratzaileak trenez zetozen Bilbora egunero, ez da? Bai, gaur egungo abandoko geltokiko irudi ohiko bat hori zen, trenak heltzea Mirandatik, eta Mirandatik zetozen beste lekuetatik, eta jeiztea migratzaile pila bat, zeuskaten ondasun gutxiekin, kartoizko maleta famatu horiekin, eta horra heltzen ziren, hor zeukaten norbait zain, zenideren bat, aurretik etorritako zenideren bat, edo ez, eta horrazten zen beraien ibilbidea. Hurrengo eguna segurazki lanean hasiko ziren, baina horietako askok ez zuten etxe bizitzarik izango. Eta horra abandoko geltoki horretan, zegoen taxi zerbitzu bat, astoek egiten zutena, eta astoek laguntzen zieten migratzaileetako askori mendi magaletara igotzen, Etxola auzoetaraino heltzeko beraien ondasunekin. Hasieran pentsatzen dut etorriko zirela behar bada gizonak lanera eta atzetik familia osoa. Hori da, lehenengo bat etortzen zen, agian bere kabuz, askotan ere aurretik zenide batek edo herrikide batek abisatuta, etortzen zen gizona lan egitera, eta behin ja sentatuta edo behin ja lekua izan da, atzetik etortzen ziren emazte eta seme alabak. Euskaldunak ere horrelako etxetan bizi izan ziren? Bai, ustenaren kontra, Euskaldunak ere bizi izan ziren. Portzentaia uste duguna baino altuagoa da, eta ez ziren gehiengoa, evidentemente, baina uste duguna baino altuagoa. Eta etxola batzuetan ere euskaraz entzuten zen, etxola batzuen barruan. Hori ureta mendin nahi bez, horren testigantza eman didate. Baita hijitoak ere, ez da? Hijitoak ere bai, noski. Etxola auzoetan bizi zirenak langileak ziren eta gizarteko baztertuak ere. Eta horre hijitoak transhumanteak diren arren batzuk ere asentatu ziren eta hijitoak ere asko bazeuden etxola auzoetan. Berez, etxolen bigarren fase azten denean, hau da, etxolak eraizten dituztenan eta otxarkoa garekitze dutenan etxolak ideako rasartzeko, etxolak mantenduko dira Bilbon, 80. hamarkadaren bukara arte eta hor gehien bat hijitoak bizi izango dira. Bai, liburua Krakobia Goizalde Landabasoren liburua da gomendatzeko modukoa nire ustez. Poloniako hiri bada Krakobia, baina ez daka hortan zerikusirik, liburua bea Basurtoko ospitalean gertatzen da. Zauri bat badu, egilea beak bere historia bat kontatzen du. Zauri badaka,
urgentzitara dijoa, eta urgentzitara juten danetik 10-11 egun pasatzen ditu ospitalean, eta liburu hontan kontatzen zaiguna da bere 10-11 egun horietako gertaerak eta ibilerak eta gaiak badirudi igual gogorra edo izan daitekela, baina ez da bate umore handiz kontatuta dago, eta ospitaleko eguneroko kontuk bai doktoreak datozenean, koloredun langileak ospitalekoak, ospitaleko gainuntzeko gaixoak, familian bisitak, olako kontuk ditu. Orduan, noizbaite ospitalean egotea tokatu izan zaigunontzat, Irribarre edo Algaran bat ere ateatzaigu liburuak. Eta orduan gaia gogorra izan arren oso errex eta gustua irakurtzen da liburu bada. Berezia, umorea ere, berezi xamarra, baina niri bintzat asko gustatu zait. Eta nolakoa zen emakumeen egoera garai hartan? Latza, beti bezala, baina are latzagoa baldintza sozioekonomikoak direla. Eta dena den emakumeak izan ziren auzoetan denbora gehien eman zutenak. Gizonako izan goiz auzotik irtetzen ziren eta joten ziren fabrikara edo dana dalakora lan egitera, eta emakumeak auzoan geratzen ziren. Etxerako lanak egiten, erosketak egitera jizten ziren Bilbora, noizean behin, iturrietara urrun zeuden iturrietara joten ziren Urbila, ropa garbitzeko, bainatzeko, eta beraiek izan ziren lehenengoak sare komunitario edo auzo sare horiek sortzen barkatu. Beraiek eman zutelako denbora gehien auzoko kale horietan. Otxarkoaga auzoa aipatu duzu, 1971 urtean hasi ziren eraikitzen, eta liburuan etxola vertikalak izena eman diozu. Bai, 71 ja lehenengo familiak sartu ziren. 71 bota zituzten etxola auzo guztiak, etxola auzo batzuetan erresistentzia handia egon zen, hori bezalako beraien bizitokia, etxola batzuk oso sendoak zirelako, arriskoak egindakoak, eta adibidez Monte Bandera zen, hemen ingelesen zelaian resistentzia handiak egon ziren. Baina 71 sartu zituzten Otxarkoako etxe horietan, eta garai hartan ez zegoen besterik auzoan. Zen auzoa iritik 3 kilometrotara zegoen auzo bat, Porlanesko uharte bat zen, kaleak ez zeuden eginda, lokatzeskoak ziren, eta etxe bizitzak ziren oso txikiak, oso modu prekaren eginda, oso material merkeekin, oso modu azkarrean eraikitakoak, urte bete baino gutxiago behar izan zuten Otxarkoaga eraikitzeko, eta hor sartu zituzten, eta sartuta berehala etxek ja izugarrizko gabeziak zituzten. Bai, etxoletako egoerarekin aldeatuta, nolabaiteko hobekuntza egon zela, pertsona hauen bizi baldintzetan, baina ez ziren baldintzarik optimoenak, onenak, bainotzut gabezi asko zeuden, oso etxe bizitza prekarioak ziren, eta gainera, etxola auzoetan sortu ziren sare komunitario guzti horiek, Otxarkoagan hautsi egin ziren eta berreraiki behar izan zituzten. Tesirako ikertu egin zenituen Madrideko San Blas auzoa eta Otxarkoaga auzoa ere. Zer dute amankomunean ba? Bi auzoak eraiki ziren hirietan, beraien hirietan zeuden zegoen etxolen arazoari aurre egiteko. Otxarkoaga eraiki zen Bilboko etxolakideak sartzeko eta San Blas Madrideko etxolakidei ere bizitokia emateko. Eraikuntzaren zerean ere badaude antzekotasun handiak, San Blas oso azkarre eraiki zen, oso modu prekarioan, San Blas ere uharte bat zen Madrilgo hirigunetik oso urrun, ez zegoen konektatuta hiriarekin, ez zegoen errepide bakarra zegoen, ez zegoen metrorik, ez zegoen ezer. Eta soziologikoki ere biztanleak oso antxerakoak ziren migratzaileak, kualifikatu gabeko langileak, eta historia oso antxerakoa da ere. Auzo elkartea sortu zen, oso indartsu izan zena, bizi izan zituzten gabezi aurre egiteko, gabezia horiei beraiek aurre egin zieten, beraiek sortu zituzten gune komunitarioak, beraiek borrokatu zuten horren alde, eta 80. hamarkadan ere, delinkuentziaren eta heroinaren kolpea bi auzoek oso antzera pairatu izan zuten. Etxolatan bizi izan zen jende eura kanpotik etorritakoa baztertuta sentitu izan zen? Bai, hasieran bai, oso txarto tratatzen zituzten, urrumurru asko zabaltzen ziren beraiei buruz, gehien pairatzen zutenak aurrak ziren, aurrak jaitsi behar ziren hirira eskolara, eta hor aurrez aurre ikusten zuten ze desberdintasun zituzten Bilboko biztanleekin, janskeran, berbakeran, higienean denean, eta arazo asko ematen zizkieten eskoletan, iraintzen zituzten, esaten zieten
gaixotasunak zituztela, ez ubiltzeko beraien gana, gaixotasunak kutsatuko dizkizuete, ijitoak bezala bizi dira, ez dira garbitzen, ez dira fidatzekoak, eta nik uste dut aurrak izan zirela hori gehien pairatu behar izan zutenak. Bertokoak sentitzen dira eta haien ondorengoak ere? Bai, gaur egun bai, evidenteki beraien herriko zerarekin ondino loturak mantentzen dituzte, asko jubilatu izan zirenean herrietara itzuli ziren, Extremadurara, Galiziara, Andaluziara, baina bilbotartzat daukate beraien burua, eta beren seme-alabek eta beren ilobek ere bai. Eta beraiek hemen egin dute bizitza eta bilbotarrak dira noski. Dokumentazioa bildu duzu eta baita Uretamendi auzoko testigantzak ere. Bai, nik hori dut izan dela interesgarriena. Nik oso erraz izan dut, Uretamendira agertu naiz, agertu nintzen, jarri nintzen kontaktuan auzo elkartearekin, auzo elkarteak lortu zikan kontaktuak eta elkarrizketa pila bat egin dituen eta horri esker testigantza pila bat lortu ditut. Uretamendi daukan berezitasuna da, txolak eraitsi zituztenean, txolak ideak mantendu egin zirela. Txolak mugitu zituzten eta dirua batu zuten etxolak eraitsi behar zituzten, eraitsi baino pizka lehenago eta sortu zituzten etxe bizitzak. Orduan, etxolak ideak Uretamendikoak behintzat angeratu dira. Orduan oso erraza da Uretamenditik pasatzea eta etxoletan bizi izan den norbaitekin topo egitea. Beste auzoetan errealitate oso desberdina izan da, etxola auzoak desegin eta guztiak kamioietara igo eta Otxarkoa gara eraman bai zituzten. Ba aldago Bilbon honen guztiaren oroigarririk? Ez, hori da kontua. Bilbotar askok ez dakite zer gertatu zen, ez dute realitate horren berri, bai noizbait agertu direla reportaik telebistan, egunkarietan, orain komiki bat argitaratu da ere bai, Las Casitas de Ojalata izenekoa, eta pizkanaka memoria gaude edo badago edo ari da berreskuratzen. Baina nik uste dute ondino asko falta dela eta Bilbo hori gaur egungo Bilboren parte ere bada, eta nik uste dut merezi dagoela bintzat gogoratzea eta jakitea hemen zer izan zen, zelan bizi izan zen jende hura, zelan tratatu zituzten bilbotarrek eta zer suposatu zuen horrek hiriarentzat. Jose Saramago Portugaldarra da nire idazle kutxunetako bat, bere testuak beti pentsarazten didatelako, hunkitzen nautelako, sakonak eta aldi berean erresak diralako, ezagutza handia transmititzen duelako, eta azken hilabetetan berrirakurri dut ensaio sobre la ceguera, pandemiaren aitzakiarekin. Liburu izugarria iruditu zait, oso gaurkoa, bertan ikusten da gizon emakume komunikabide bat egoera muturreko batean, ze jarrerak, bizirauteko zen moduak, berezko ze joera, sentimendu eta emozio azaleratzen dituzten, eta baita ere liburu horretan oso ondo ikusten da botereak eta sistemak erabiltzen dituen bitartekoak jendea gobernatzeko eta bere menperatzeko neurri batean, ez? Eta uste liburu garrantzitsua dela. Bueno, hemen daukat filosofiatik ezagututako emakumeak, ez? 11 artikulu desberdinez idatzita dago, eta oso interesgarria da pentsatzeko feminismoak filosofiari ekartzen dizkion ekarpenak, ez? Eta oso ondo azalduta dago hori Itsaslore Jarzaren hitzaurrean, eta bertan planteatzen du, ez, nork hitz egiten duen, zertaz hitz egiten duen, eta nola hitz egiten duen. Zaila da esatea, aukeratuko du tipuin bat, ordu betean, Keixopenena, Garazi Ualdek euskaraturikoa, eta Txagaren 7 etxe Frantzian, novela. Udaberriko egunak eta udako egunak, eta gisa guztietako egunak bere-bereak izango ziren. Bizitza luze izan zedin erregutu zuen une batez ahopean. Atzo bertan ikaraz pentsatu zuen bizitza luze izan zitekeela. Daneles Arriugarte gonbidatu duzu, Inigo, literaturak elkartzen zaituzte? Bai, aspalditik ganera. Nik Danelek argitatu zuen lehenengo eleberriari kritika bat egin nion, web orrialde batean argitatu nuen, hori ez da existitzen eta zineteke aurkitu, zorionez. Eta hortik... Esan kritika txarra, ere? Esan kritika txarra? Ez dakit nik, bueno. Ez da zakordatzen. Libura gustatu zitzaidan, hori bai. Hori da. Asko gainera. Eta horrez eginen harremana izaten eta gaur egunen arte. Bai,
Hala izan zen, gero ni egon nintzen Sopelako irakurle taldean, ez? Eta hor elkartu ginen lehenengo aldiz. Ja nintzen irakurre klub horretara, irakurre talde horretara, eta hor ezagutu genuen ja, hor desvirtualizatu ginen. Hori da, hori da. Danele, liburua irakurri aurretik zenuen fenomeno honen berririk? Bagia esan da, ez. Esango nuke pixka bat hola geruzaz, piko geruzaren baten eukiko nuala, baina ez nekian horrelako neurria euki zuenik. Eta gero, justu era asteburu hontan nire gurasoak irentza egiten egon naiz, nire ama Kuenkako herri txiki batekoa da, eta beraiek etorri zirenean, hau dena ziren Bilbora etorri, baina ja pasata zegoen, ez? Orduan nik ezagutu dudan immigrazio, historia, familien ezagutu dudana beste bat izan da. Zuk ezagutzen zenuen, Inigo? Unibertsitatean, bai irakasle batek, Fernando Martínezek jarri zigula Otxarkoagari buruzko dokumental bat, eta hor bai etxolak agertzen ziren. Eta bai harreta ditu ziala, baina hor geratu zen astuta moduen. Eta gero hasi nintzenean tesiarekin, kinkiei buruz lan egiten eta kinkien atzean zegoen faktore urbanistikoari buruz ikertzen, hor ikusi nuen zelako dimentsuak zituen benetan, zelako dimentsuak izan zituen benetan etxolen fenomenoak Bilbon. Oso adierazgarria iruditu zitzaidan, oso historia gogorra, baina oso interesantea, aldi berean eta hori lehen esan dizuan bezala hori. Tesian izin nuen aukerarik izan nahi nuen guztia garatzeko, eta gero ja liburu honekin zera hori kendu izan dut. Azken aldian, Cesare Pavese berri irakurtzen aritu naiz. Badu gauza bat niri asko gustatzen zaidana, eta da idazle bat genero askotan aritutako eta genero guztietan oso ondo aritu zena, Eta bere idazkera irakurtzen baduzu gaur egun, bera hil eta 70 urte baino gehiago pasa direnean, konturatzen zera bere idazkera oso freskoa dela oraindik, ez? Nik esango nuke Paveseren itzala oso luzea dela, ez? Batetik, Estatu Batuetako 20. mendeko literatura, neurri handi batean berak ekarri zuen Italiara, ez? Berak irakurri, aztertu egin zuen, itzuli egin zuen, mundu mailan, batez ere Italian oso ezaguna izan zen, bere itzala ere Europan barrena, neorrealismoan ere oso zabalduta dago, eta Euskal Herriaren kasuan, badirudi badago lalako maitasun, miresmen, harreman bat, oso gauza bitxia gertatzen da, ez? Armara jotzen badezu, 30 lan inguru dauzka itzuliak, ez? Esango nuke, ez direla asko izango, ez? Euskaraz hainbeste lan itzuliak izan dituztenak, ez? Eta bitxikeri bat bezala, badu Pavesek poema oso ezagun bat, etorriko da heriotza eta etxiko dizkizu begia, badaka poema bat, bere emblematikoena behar bada, poema horrek adibidez 6 itzulpen dazka, ez? Helduko dun heriotza ire begiz, damu zahar edo bizio zentzugabearen antzera, argitzetik iluntzera, logabe, gor, laguntzen gaituen herio hause. Nik uste poeta eta prosista bezala ez dago alde handirik, ez? Beti esaten da ez, poeta arima duenak, ez? Baita prosaz idazten duenean ere, ez? Atera egiten dela, ez? Bere barruko poeta izakera hori, ez? Eta nik uste Paveseren kasuan oso nabarmena dela. Ragazze, andiamo giù al mare? Paveseren mundu alaia da, behintzat atretzoa, baina gero personajeen barne munduan, esango nuke euria egiten duela, ez? Kanpoan eguzkia dago bitartean, behaien barruan euriari du, ez? Bera ere, bere bukaera ere oso tragikoa izan zen, buruaz beste egin zuen, eta ordu pixkat, bi aspektu egin islatzen dira, ez? Bizi posa batetik eta beste batetik ere ondo ez existentziala. Io sempre torto, sempre vero! Gizon tristea zan, ez, nolabait esango genuke, baina kemenez eta gauzak egiteko gogoz betea, ez? Eta azkena zoritxarrez, balantza horretan, alde ilunak gehiago pixatu zuen eta buruaz beste egitera baki zuen. Bizitza lanbide, denere asko aipatu den liburu bada, baditu gogoeta oso interesgarriak literaturari buruz, sorkuntzari buruz, politikari buruz, eta gero ere agertzen da Pavese humanoa, ez? Nolabait, idazle baten zurduretan edo barne muinetan sartzeko aukera hori eta joain idazle handia
izan da, ez, hain hurbiletik ezagutzeko aukera, ikaragarria da, ez. Zer nabarmenduko zenuke liburu honetaz? Nabarmenduko nituzkean gauza, batetik ni asko postu nintzen, beka bati esker idatzi du Iñigok liburua, eta asko postu nintzen, enteratu nintzen historia hurbilari buruzko beka batek gure historiaren eta gure herriaren historiaren parte hau aztertuko zuela, niretzat ez ezaguna, eta gero gustatzen zait baita ere ze ikuspegitik heldu dion, ze oso erresa da izan daiteke horrelako gai bati romantizazio batetik heltzea, eta nik uste dut hor Iñigok oso lan ona egin duela historia egiteko beste ikuspegi batzuetatik, eta esan dezagun, beti izan dute galtzaiena historia irabazleek irabazi dutela, hain irabazleak izan dut ziren batzuen historia kontatzeko, baina beraien agentzia ukatu gabe, ez ere, aldi berean. Eta gero nik uste dut nabaritzen dela baita ere, Iñigo baitu beste zaletasun batzuk ere bai, musika, eta bastante nire lagun punkietakoa dela esango nuke, eta uste dut hori nabaritzen dela, kontatzeko orduan gaian noski, baita ere errealitate batzuekiko sensibilitate hortan, baina bai, entretenitua da eta aldi berean ondo dokumentatuta dago, eta nik uste historia ezainotza eta gertukoagoa egiten asmatzen duela liburu honek, eta gure historiaren parte bat da, bai. Bai, horiek izan dira, igual izan ziren idatzi aurretik eta idatzi bitartean nire beldurrik handienak, ez? Zelan ez erromantizatu, porque askotan historia asko erromantizatzen da, ez dakit nondik etorri ziren emigratzaileak, eta beraien lanari esker aurrera egin zutenak, eta oso historia batzuk, zela normanakoaren ikuspuntutik ikusita, superazioarenak eta guzti hori, eta nik uste dut Etxolen auzoen barruan ere gauza itxusi asko gertatu zirela, historia latxak ere badaudela, dena ez dela romantikoa, hiriaren partetik ere zelan guztiago asturan geratu zen eta zelan gaur egun ere astuta dagoen. Guzti horretik aldendu nahi nuen, eginen nuen historia hurbil bat, baina ere akademikotasuna galdu gabe edo objetibotasuna galdu gabe, ez hotzegi, ez hurbilegi, oreka bat mantendu oso zaila egin zait oreka hori mantentzea. Ez dakit lortu dudan, Danelekoaren izan du baietz, nola lortu da, baina nik nino ez daukat oso argi. Orain dela urte bete idatzi nuen, eta nino ez daukat oso argi, oreka hori mantentzea lortu dudan. Eta bai nire izaeraren zera batzuko agian horrez lauduta daudelak, ez? Zelan hurbildu natzaion gaiari, zelan jorratu ditudan beste aspektu eta bar, nik uste dut bai islatzen dela. Ez da saiakera estrikto bat, ez da fikziozko lan bat ere ez, nik uste dut bi munduetatik zeo zer daukala, eta hori izan nire asmoa, eta ez dakit. Lortu dudan edo ez. Bai, nik uste, nire iritziz bai, eta gainera programa ontera etorren ez zure laguntzera, beraz. Eskerrik asko. Ez, baina horregatik esan dut. Uste dut, gomendatzeko moduko liburua, nik askotan gomendatu dut. Eta gero baita ere, nire iruditzen ditzean, eta zurekin ditzagen dut beste batzuetan, nola baita ere, naiz eta ahaztu nahi izan den historia hau irakurtzeak ere esaten dizkigula gauzak, ez? Bilbori buruz, eta ekarpen jende Etxoletako biztanle asko gaur egun Bilboko herritarra dira. Eta, baziren eta orain badira, eta horre guztiak ez zelako posoa uzten duen, batzuetan neurtzea zaila da, baina nik uste dut hori ere bai. Bai, hori izan nire beste asmoetako bat, baina nik uste dut hori ja liburutik kanpo geratu dela, nik zentratu behar nintzen gai honetan, eta hori jorratu behar nuen, eta bai gustatuko litzaidake hori aurrerago, agian, hori nolabait neurtzea edo isladatzea. Oso zaila da, guztirik kuantifikatzea, ze eragin izan zuen jende guzti horrek gaur egungo Bilbon, baina nik uste, jende hori Bilbon bizi izan zen, Bilbon errotu egin zen, bere seme-alabak ere, bere ilobak ere, eta beraien identitateak ere, eta beraien izaerak ere, Bilboren identitateari ekarpen bat egin zion, eta egiten dio gaur egun ere. Agian errazena edo evidentena da auzo elkartena, ez? Lehenengo auzo elkarteak sortzen dira Etxola oso hauetan, beraien gabeziai aurre egiteko, eta gero, frankismoaren azken urteetan, lehen auzo elkarteak sortzen dira bai Otxarkoagan bai Errekalde Berrin, ez? Langile emigranteen auzo horietan. Eta nik uste dut hori dela ekarpenik nabariena, ez bakarra, baina bai nabariena. Erditzearen eta erdibitzearen arteko muga zeharkatzen duelako. Bide malkartxoak leuntzen dituelako.
erromantizismoetatik at egiten duelako. Bakarrik ez daudela sentiarazteko balio duelako. Ahaldundu zaitezkeelako. Euskal hizki eta esaldien itsasoan igeri egitearen antzekoa delako. Min eta dolu gordinak agerrarazten dituelako. Horregatik guztiagatik eta kontatu ezin ditudan beste 11 arrazoiengatik, Karena irakurtzea gomendatzen dizut. Zeren zaintza daude. Zer nabarmenduko zenuke Inigoren lanaren estilotik? Nik ez liburu hau bakarrik irakurri, Inigok idatzetako gauza gehiago irakurri ditut. Eta uste nabarmenduko nukela, baina justu ere, ez dakit, estilo punki hori edo errealismo zikina ditu zaion hori, baina gaur egungo egoeretara eta beste egoera batzuetara. Uste humore pixka bat ere bai badagoela, bere liburuetan. Eta, horiek osagai perfektua dira literatura sortzeko. Beraz, jauzia hau ez baldin bai izan, animatu zaitea. Animatu naiz. Ez, bai, agian, sarrera eta epilogoa, bai direla agian... Hor nabaritzen da pixka zure hautsa. Bai, nik uste horre ataloiek pertsonalagoak direla, eta bai horre ikusten dela nire izaera. Dena atal guztietan sartu dut nirea den zerbait, eta atletiki buruzko aipamenak ditudanean, hori beti zertza horiek beti sartu nahi ditut, edo Danenek esan duena, izaera errealismo zikinaena, edo bai nire ikuspuntu politikoa, edo dana dalakoa, beti atal guztietan saiatu nahiz nolabait hori islatzen edo hori sartzen, baina nik bai esango nuke hori. Bai lehenengo atala, Bilboren historia hori laburtu egiten dudanean, eta hitz egiten dudanean Merkuriori buruz, Ibai honi buruz dela zuge erraldoi bat, hemen daukagun itsasuntzi zaharkitu eta ahaztu honi buruz, ez? Nik hor bai ikuste dut dela hori pertsonalena eta nire ahotsa gehien islatzen duena. Literaturaren aldetik presente dagoen ahotsa Gabriel Arestirena da. Bai, Arestik asko idatzi zuen Txoli buruz, olerkiak, antzeslanak, novela labur bat ere, eleberri labur bat ere, Martin Vigilek ere idatzi zuen eleberri labur bat, baina bai Arestien ahotsa dela niri balio izan didana kontakizunean aurrera egiteko, ez? Famatuena Arestina da olerki bat, hitz egiten duna justu hemen horren Deustuko Unibertsitate horren atzean dauden Txoli buruz, eta gero dauzka beste batzuk, Uretamendiko migratzaile buruz dauka beste olerki bat, eta bai guzti hori erabili dela hori kontakizunean aurrera egiteko, eta bai horrek ere lagundu dela nolabait liburua hori eremu literario horretara eramaten. Etaren biktima izandako emakume bat esnatu eginda, hainbat urtez hilda egon ondoren. Euskal gatazka genero fantastikotik, eta hain zuzen, mamu eleberri bitxi baten bidez kontatuta. Beti egon aldira hain gaitzetxiak, sexuaren eta generoaren mugak gurutzatu dituztenak. Leslie Feinbergek horrelako galderei erantzun die bere saiakeran. Fermintxo Zabaltzak itzuli du. Neskato baten bidaia iniziatikoa misterioz eta magia zinguratua. Gazteei zuzenduta dago Miren Agurmeabek idatzi eta Maite Gurrutxagak ilustratu duen lana. Niri liburu honek ekarri dana izan da komunitate bat ezagutzea, Uretamendiko auzotarrak ezagutzea. Han gertatu zena beraien ahoetatik entzutea eta ikustea zelaien beraien historia ere dela arrotasunaren historia bat. Zelan arro dauden ona etorri izanaz eta hemen egin zutenaz eta han bizi izan zutenaz, ez? Beti idazlearen eta irakurlearen figura oso bakartitzat hartzen da, eta niri justo liburu honek ekarri dana da gusto kontrakoa, ez? Komunitate batekin harremanetan jarri nau, eta nik uste dut hori da bilatu behar duguna, bai idazterako orduan, bai irakurtzerakoan ere. Komunitate txikiak sortu, gauzak elkarbanatu, eta bakartasun eta isolamendu hori apurtzea, hor arrakaleak sortuz, eta hortik ihes egitea leku berriak habitatzeko.